Unairen galara joan gara. Ez da iritzi. Bere oea leihoaren kontra dago jarrita. Kristala hautsi da. Burkoaren gainean pertsianaren kutxa eta eizkaiola zatiak. Nereak telefonoz deitu dio. Bere alaxe hartu du telefonoa. Ondo dago. Atzeratu egin da. Eskerrak. Balkoira atera naiz. Kea, erakusleio hautziak, haurtzaindegiko sirena ez da isiltzen. Turbulentziek jaritzen dute, burrun bat dago hegazkinaren buruan. Zerbitzariak beren tokietan ezeri dira, gerikoak lotu dituzte. Distance to destination 69 miles. Time to destination 0.15 hours. Local time 6:57 p.m. Ground speed 350 miles per hour. Altitude 13,126 meters. Outside air temperature 15 degrees. Ibaias bestalde eraintzin komisaldegia. Antxe jarri dute lehergailua. Ahots beldurtiak entzunten dira. Elkarri deika. Kepa, kepa, esaten dute. Patruiak ambulantziak. Auzokoak kalera ari dira ateratzen pixkanaka. Batzuek eskuak zaurituta dituzte. Elkarri laguntzen saiatzen dira. Badagu baino okerrago denik ere. Renatak leihotik begiratu du. Kuintzeko auzoa ikusten da hor behean. Abioia itsas gainetik doa. Haserre dago itsasoa. Oltei aparra nabari zaie. Itsas ardiak haize gogorra dago.